Haserre gorria euskaltzalean artean murgiltze irakaskuntza ez dela legezkoa erabaki baitu Konstituzio Kontseiluak. Ez ginen uste alako erabakia izanen zela biziki bortitza da, biziki zorrotza da, eta bai, ahiduraz gira denak bilduak gaur bai. Orain ez da bat ere argi, zer gertatuko den, 4100 ikasle pasa biltzen dituzten ikastolekin, ez eta sare publikoan dauden murgiltze 20 ikasgelekin, bertze 4 sortu nahi lituzkete gainerat. Bastakigu batek de, Kontseilu Konstituzionalaren erabaki bat da, erraiten ditu gauz batzu, ez dutela bat egiten beraz murgiltze ereduak eta konstituzioak gero hori interpretatua izanen da, pentsatzen dut, administrazioak hori hartuko du eta ikusiko tokika, lurraldeka, rektoreek, da zenek, ikuskariek eta zer egiten duten hortaz, hartago guk baditugu proiektu batzu publikoan, sehaskak ere baditu proiektuak ikastola berriak idekitzeko, eta hor da hasiko zinezko negoziaketa, eta hor beharko da indarra erakutsi hortan gira guai. Segituko dugu, intxiek butatean, beran ez du eranai, ez dugula aintzinat eginen, beraz, alduren sartzean bardozeko ikastola idekiko dugu, garapenak segituko ditugu. Murgiltze irakaskuntza bermatzen duen legea gehiengo osoz onartu zen Asamblea Nazionala eta Senatuan, baina Macron presidenteak ez duen testua promulgatu bi asteko epean. Bere aldeko diputatu batzuek aukera hori erabili zuten elegitea aurkezteko, Hezkuntza Ministeritzan egindako elegitea gainera. Ostiralean Konstituzio Kontseiluak eman ebazpenaren arabera murgiltzea ez da legezkoa, naiz eta zubian egon, Macronek testu berri hori berehala sinatu zuen. Lehenik denbora utzi zuen elegite bat etortzedin eta orain laster ibili da atea etxiz legebiltzarkideek ezin dute irakurraldi berririk egin. Ezin ulertua da gertatu dena, ezin ulertua da. Ministro batek instrumentalizatzea horrela bere kide batzu, diputatu kide batzu. Guk hartzen dugu errepostu hori, errepostu militante eta ideologiko bat bezala. Ipar Euskal Herriko erakunde publiko eta legebiltzarkide guztiak haserre daude, mozio bat sinatu dute elgarrekin, atera bide politikoa eskatzeko. Duda badut erraiteko ea erdi purdikoa den edo patetikoa den, ikusteko molde atzerakoi bat eta gibelapen harrigarria, adibidez Ipar Euskal Herriko errealitate soziolinguistikoari buruz. Euskaltzaleak kritikatzen dute Konstituzio Kontseiluak ez duela kontuan hartu Asamblea Nazionalean, Senatuan eta eragile guztien artean dagoen adostasuna. Kontsentsu horren gainetik, badirela agian oraindik Frantziako Errepublikan berezko balore batzu, nahazpait jakobinoak eta zentralistak eta uniformistak, ene ustez. Aujourd'hui, il est temps d'ouvrir, de rouvrir le débat de la co-officialité des langues régionales en France. Hizkuntza gutituen aitortzari buruzko debatea berriz zabaldu behar da, gaur egungo konstituzioarekin ezin baita urratsik egin, Ipar Euskal Herriko bigarren mintzaira txikituaren arduradunaren ustez. Bigarren artikuluak dio Errepublikaren mintzaira frantsesa dela, eta artikulu hori erabiltzen da beti hizkuntza gutituen aintzinamenduak gelditzeko. Artikulu hori aldatzea nekea denez, Pirineo Atlantikoetako Departamentuko presidenteak 4D legean esperimentazioa eta desberdin jokatzeko eskubidea eskatuko die Errepublikako presidenteari eta lehen ministroari, Parisen ez dutelakoan tokiko egoera ezagutzen. Je ne veux pas que certaines initiatives de caractère jacobin, de méconnaissance totale de nos situations, aboutissent à une déconstruction de ce que nous avons essayé de faire. Alors je le dis avec un peu d'animosité, avec un peu de passion. Lazerrek azpimarratu du hizkuntza gutituen irakaskuntzak ez duela Frantziaren batasuna zalantzan ematen. Ce n'est pas mettre en péril l'unité nationale que d'avoir des politiques intelligentes et différenciées. Frantziako hizkuntza kaltxor nazionala dira eta Frantziako kultura aberasten dute, hori adierazi du Emmanuel Macron Errepublikako presidenteak.
Bere hitzetan, se aska bezalako egiturek hizkuntza biziarazten eta etorkizuna bermatzen dute, eta ez du deusek voluntarioen lana geldituko. Beren lurraldea, Frantzia eta unibertsala gustukoa dutela dio Macronek. Zuzenbideak aukerak eman behar ditu, eta ez zito, Frantzia anitza dela, Errepublikaren presidente gisa, frantsesaz gain hizkuntza gutituak ere zaindu behar dituela dio, horregatik gobernuari eta legebiltzarrari eskatu die, hizkuntza anistasunaren transmisioa bermatzeko aukerak bilatzea. Hirigune elkargoaren buruak dio, Macronek giroa lasaitu nahi duela, baina ez duela neolako bermerik ematen. Mintzatu balimada erran nahi du Elixe oraino igandela gure aserrea. Orain, mintzatu da, benen ez da aski. Erraiten dituen gauzetan, ahantzten ditu gauza batzu eta ez du zehazten zer egingo duen. Ahantzten du murgiltze publikoa eta murgiltze pribatua aipatzen du sehaska. Eta biziki hontsa da, behar da sehaskaren etorkizuna segurtatu, gerizatu. Baina baditugu ogoi eskola publikoan, murgiltzen ari direnak eta ogoi eskola pribatu katolikoan murgiltzen ari direnak eta hoiek zer ez du erantzuten. Adierazpenak Donibane Garazin egin ditu, Euskara Geroan taldeak egin duen elkarretaratzearen karietarat, begitxarrez ikusten baitute baliabide aski ez izatea, Euskara behar den bezala irakasteko Ipar Euskal Herrian. Biziki larria da beti, eta presioneak du zerbait mugi arazten ahal, ez dakit mugi araziko duen, baina orain ikusiz nundik jinden erabakia, konstituzionaletik, badakigu, arrapostu juridikoa biziki gora izan beharko duela. Eran nahi du, konstituzio mailakoa, edo beste lege mailakoa, eta nolako baldintzetan hori aterabidea heiek daukutea atxeman behar. Bere aldetik, Jean Castex lehen ministroak esplikatu du irailean hasiko den ikasturtean ez dela neolako aldaketarik izanen sehaska bezalako egiturentzat. Castexek errandu, hizkuntza gutituak aukera baikorra direla Frantziako Errepublikarentzat eta bi diputaturi misioa aginduko diela Konstituzio Kontseiluaren ebazpenaren ondorioak argitzeko. Arazo baten lurperatzeko egiten dela batzorde bat. Eta horrela gero jendea beha egoiten da eta ahantzten da. Eta beste gertakari bat gertatzen da Frantzian eta beste zerbaitetara pasatzen gira. Ez da batzorde bat sortu behar, badakigu nunden arazoa, berreala behar ditugu erantzunak, berreala. Lehen ministroaren hitzetan, gurea bezalako hizkuntza gutituak nazioaren ondarearen parte dira konstituzioaren arabera, 2008an aldaketa bikaina egin baizen hori lortzeko, Senatuan eta Asamblea Nazionalean argi utzi nahi izan du, kontrako jarrerarik ez dagoela lurraldeetako mintzairen eta errepublikaren hizkuntzaren artean.